Bizkaiko aldo nagusi Jose Luis Bilbao, gorabide irabazteko asmori gabeko elkartari, UPVHUko biokemika eta biologia molekularreko katedraduna den Felix Goñur Zelairi, eta Gerra Zibileko bombardaketen biktima zibilei, hemendik aurrera bizkaitar argi gisa bereiziko dituzten hiru dominak entregatu dizkie. Aintzatezpen horren helburua da, edozein gizarte jardueretan beren jokabide, zerbitzu eta jokaeragatik, Bizkaietaren balioen sustapenerako lagundu duten pertsona fisiko edo juridiko, entitate edo herritarren taldeak nabarmentzea. Goraipen horiek banatzeko ekitaldian Jose Luis Bilbaok adierazi duenez, Bizkaietaren balioen sustapenerako laguntzeaz gain, erakunde, pertsona eta kolektibo horien ezugarriri garrantzitsuena, benetan, Bizkaiko gizarteari modu batean edo bestean ematen dioten zerbitzua da. Era berean aldu nagusiak zera adierazi du. Sasoi latzak dira, baina ez nago ados, ikerkuntza zientifikoaren inbertsioan eta mendekotasuneko gastuan egiten ari den sakrifizioarekin, eta memoria eta gerraren izugarrikerien belaunaldi arteko transmisioa erabiltzeko deia egin du.